Hauek dira etxe atarian jartzen dituzten kutsak, arropa legez kanpo batzen dute. Hasieran ez, baina gero lagun batek esan zidan, baiet, estafa bat zela. Ikentaren nintzen, telebizatik, antxine. Burgose, Madrilen bebai, eta, bai. Eta ilegalak direla. Ilegala direla. Galdakaon ondo ezagutzen dituzte. 15 kutsa agertu ziren bertan. Se descubrió que respondía a un fraude. Iruzurra zela jakin genuen. 4 pertsona identifikatu genituen eta konturatu ginen arropa eta zapatak batzen zituztela saltzeko asmotan. Negozio bat zen. Para destinarlos a la venta pura y dura de ropa usada. Echamos unos zapatos de la niña, sí. Es una estafa eso. Pues la verdad es que yo me he fiado. Kontainerretara botatzen dena enpresa honetara heltzen da. Urtero 10 milioi jantzi batzen dituzte. Kooperakoek legez kanpoko praktika hau salatu nahi dute. Beraien helburua ez da gizartaratzea edo ingurumena zaintzeko proiektu bat bideratzea. Beraien helburua irabazia izatea da. Irabazia asmodun enpresak dira eta hori da beraien helburua. Naiz eta askotan helburu sozial batzuekin lotzen dituzten ez direnak burutzen. Gizarte bazterketa arriskuan dauden pertsonek egiten dute lan bertan. Arropa birziklatu edo konpondu eta berriz erabiltzen da. Jaka honen prezioa izango litzateke gutxi gorabehera 12 eurokoa eta bestelako prenda guztiak ere antzerako prezioak dituzte, oso ekonomikoak dira. Euskal Herrian ez da asko zabaldu joera hau, baina Madrilen kalean dauden 16 kontainerretik 14 dira faltsuak. La actividad de recogida de ropa. Erabilitako arropa batzen duten enpresen izen ona zikintzen dute. Herritarrek azkenean ez dakite ziur beraien jantziak nora doazen. Va a ir a parar su ropa. Garrantzitsuena zera da, baimena daukaten kontainerretan arropa uztea eta jantziek egiten duten ibilbidea zein den jakitea.